Tosen pelotas, venga. Aquí cuanto más pilles, mejor. ¿Palo de Ochagavía? ¿Alguien ha visto el palo de Ochagavía? ¿El palo o los palos? Guay, nos están grabando, me encanta. Este momentazo de... Che, déjame la crema, por favor. De verdad que sí. No, no se pone el rico solo. Tira. Es esa bolsita, mira. Para un coyote, ¿qué te ibas a hacer? Moño, pero... Berrogeita 10 urte, ziztu bizian pasatu zaizkit 50 urteak, amets bat baliz bezala. Ni Elai alaia nauzue. Elai Bizkaitarrok Ainara Txuriari ematen jogun izena baita. Hemen erdaraz golondrina eta han irondel deitzen idate ere bai. Elai zergatik? Udaberria alde honetara ekartzen duena ni naizelako. Eta alaia, maiz urtaro hau argitsu eta alaitsu dugulako. Lehen aldiz Bizkai aldera etorri nintzenean, aro txarrak goibel eta euritxu eta tximistak eta trumoiak kantxe urruntzera zoazela, iguzkiak lehen printzak agertzen zituen doi bat itxaropentsu. Baina zoritxarrez, ni baino goragotik, hortxe Portugalte aldera urbiltzerakoan, ni baino goragotik bueltaka eta biraka zoan zerbait. Arrapari handi bat, Handi arrano izugarria, bueltaka eta biraka bere hegal zabalez herria tarteka itzaltzen zuela eta. Handi jaitsi nintzen presaka eta bailen kaleko etxe baten teilatu madalean aurkitu nuen nik geriza han nire abia kokatzeko txokoa. Etxe honen barruan gazte batzu zeuden burnizko lau buru bat, hortxe zaukatela eskutartean apurtua, okertua itxura gabekoa. Batzuk euskaraz, bestiak erderaz, guztiak hemen handirekin ari ziren izketan, lauburua nola berriz zuzendu eta konpondu zezaketen. Une batez, arrano handia urrutiratzen ari zen bitartean, antxenun bait plaza batean entzun zen musika zerbait. Gure gazteak, gazte lagunak bailen etxetik, bailen kaleko etxe hortatik horrika lastaka jautsi ziren eta antxe 2 hilaratan jaitxiera dantzatuz plazako haritza harraren ingurura hurbildu eta han musikariekin elkartu ziren. Geroago ni Elai xumea, kanpotik etorritako Ainara, dantzariek beraiekin onartu ninduten. Eta hauekin dantzan sartu nintzen. Dantzariek onartu ninduten, eta ni pospozik haiekin alde batetik eta bestera txiokata eta txistuka. Orduz geroztik, Elai dantza taldea deitzen gaituzte. Egia erran elgarrekin egin ditugu amets frango. Ederrak, elgarrekin hainbat amets eder egin eta burutu egin dugu 50 urtez.
Ibai zabal, ibai haundi, Kantabriaren besoa, Eusko lurraren zahorea, gure hondamenaren zala. Eusko lurraren zahorea, gure hondamenaren zala. Ibai zabal eta belgore, oiu militoen ez darri, denboretan galduz doan, izatearen getari. Denboretan galduz doan, izatearen getari. Ibai zabal zazu zazu, itzazuaren mezua, Kantabriaren mintoa, beren semenen keinua. Kantabriaren mintoa, beren semenen keinua. Ibai zabal zurartean, elaiak jauzika, aintzinako da oraingo, odol zainezko bidetan. Aintzinako da oraingo, odol zainezko bidetan. Berrogeita 10 urte ziztu bizian pasatu zaizkit 50 urteak, amets bat baliz bezala. Bizkitartean, urtetik urtera, arrano handia beti zebilen nervioi gainetik, bueltaka eta biraka. Elai alaikok eskutan geneukan lauburua bir moldatzen ari ginen, gogo eta ilusio handirekin. Udaberria arte, enparantzako haritzak bere horri simelduak edukitzen bazituen ere guk honen gerizan gure ametsak obratzen hasi genituen. Oizko dantza eta txistu musikak berreskuratu eta ikastea. Oizko dantzak. Portugaleten euskara, euskal kultura eta kirolaren berpizkundean abari zen eta oinarritzen hasia zelarik. Gure aldetik guk egin genuen Santa Maria kaleko egoitza berritu. Lehen ikastola hortzen kokatu. Bertako txoko batzukundu helduentzako euskara eskolak abiatu, San Roque jaietarako jantzi berriak asmatu, solfeo eta txistu klaseak antolatu, multzoan elgarrekin kantatzeko ohitura berpiztu, arraun eta pilota lehiaketak bultzatu eta behin Santa Maria kaleko egoitzan sartu egin ginen. Ikasitako dantzak gure herrian eta inguruetako herriko jaietan eskaintzen genituela, holako batez. Gure ekitaldi ofiziala Portugaleten bertan agertu genuen.
San Roque jaietan izan ote zen, ez naiz ongi gogoratzen. Egun hortan pozaren pozez, dantzarien gainetik, bueltaka eta biraka dantzan ibili nintzelako ni ere, xoratu arte. Urte haietan gure taldearen sustatzaile genuen, hortxe dantza maisu erreferente bakarra Olaeta familia izan zen. Batez ere, Segundo eta Victor Olaeta aita semen gitaritzapean egiten baiginuen guk lan. Hauei esker, Euskal Herriko hainbat ohizko dantza, Euskal Kutsu koreografian kasi eta saiatu bezain laster plazaratu genituen. Hala nola, ezpata jokua, amaia, banango, eusko dantza, kontrapas, sagar dantza, zinta dantza eta beste. Egia esan, denok elgarrekin amets ederrik egin eta burutu izan dugu 50 urtez. Egia esan, amets ederrik egin eta burutu izan dugu 50 urtez, bai.